Ondo etorri gure elkoro denon partetik aurrenen Frankon garaian zu hemen bertan alkatea izan zinen zenbat denbora, zenbat istilu, zenbat gauza gertatu den, izan daitela zu gelditzeko betiko gurekin hemen. Betiko eta falta direnak besarkatzeko lehen bailen. Besarkatzeko lehen bailen. Eso benetan emozionatuta eta pozik agertzen naiz, zuen artean, eta eskertzen dut zuet, den hori ongi etorri onera etorri zaitezte bai, jakin ezazue asko maite zaituztenak, eta zuen atxikimentua eta zuen maitasuna benetan nire gorputz osoan jokatzen da. Eta baita asko maite ditut hemen ez da denak, preso eta atzerrian da denak, asko maite ditut, erekin asko gogoratzen naiz, erentzako nire agurra, nire atxikimentua eta nire maitasuna. Eta nola ez, asko maitu dut Euskal Herria, gure herria, ahonduagoa, txikiagoa, aberatsagoa, aberatsuagoa, baina gure herria gu maite duguna. Eta guk behar duguna. Eta beretako borrokatu beharko dugula. Denok behartuta gare hori borrokoi egiteko, gai gabran. Hori da, nik transmitidu nahi dutzutuena. Denon artean, indarra, bildu, eta gure asmoak, eta guk nahi dugun herria lortu eta aurrera atera. Hori da, besterik gabe. Eskerrik asko.